Kaixo, egun on, ondo entzuten didazue, bai? Ongi etorri eta mila esker gurekin izateagatik. Gaurko solasaldian gure enpresen eta erakundeen egunerokoa baldintzatzen duen gakoetako bati helduko diogu, geopolitikari, eta hain zuzen ere, tentsio geopolitikoen gorakadak eragiten duen ziurgabetasunari. Eta eskuartean dugun hizketagai honen gainean, hausnarketa zabal bat egiteko, ikusten duzuen bezala, hiru gonbidatu ditugu gurekin. Arlo ezberdinetako profesionalak dira eta tira, aurkeztu egingo dizkizuet. Nire eskubian daukadanarekin, Eki Atutxa, Deusto Business Schooleko Ekonomia Saileko koordinatzailea, irakaslea eta ikerlaria, ongi etorri. Eskerrik asko. Nire ezkerrera, Asier Aranbarri, Eusko Jaurlaritzaren berrikuntza sozial eta 2030 agendaren zuzendaria lehendakaritzan, eta Deustoko Unibertsitateko nazioarteko harremanetarako irakaslea ere bazara, ongi etorri zuri ere. Eta azkenik, Leire Mancisidor, Estelum Capitaleko inbertsio zuzendaria, mila esker gurekin izateagatik. Tira, behin aurkezpenak eginda, aktualitateari estuki begira jarriko gara, eta zehazkiago esanda hasieran Trumpen politika protekzionistari, izan ere Europan atzera kontaketa betean gaude, uztailaren 9 arteko epea adostu zuten, Estatu Batuek eta Europar Batasunak gerra komertzialari irtenbidea emateko, baina oraingoz behintzat ez dute akordiorik iragarri. Bai ordea, orain egun gutxi Trumpek jakinarazi zuen Txinarekin aurre akordio moduko bat erdietsi duela, Pekini 45%eko arantzelak jarrita eta Washingtoni 10%ekoa. Eta, lehen galdera da, gerra komertzial horretan norbait garaile atera da, garaile bat baldin ba ote dago behintzat, ez dakit zurekin has gaitezke, Eki. Vale, oso ondo. Bueno, lehenengo eskerrik asko gonbidapenagatik. Nik uste dut horrelako gaietaz, hitz egitea eta partekatzea, garrantzitsua dela. Lehenengo galdera erantzuta ez da erreza, Ez da erreza ze ez da nork irabazi duen eta nor galdu hain modu zuzenean, ez? Arau ekonomikoak edo modelo ekonomikoak ikusten baditugu, efizientziaren kontrako neurri bat da, ez? Arantzelak ipintzea eta horrek suposatuko duena da, ekonomiaren hazkunde globala, jaistea edo geldotzea, ez? Nik uste dut galdera harago eraman behar dela, ez? Azkenean arantzelak, merkataritza politika bat dira, eta ja historian ikusi dugu sarri, askotan, egon direnak herrialdeak hau egin dutenak, ez? Ingalaterrak berak, industria iraultza baino lehen, eta baita ere Asiako lau tigre edo dragoiek, ez? Orduan nik uste dut egin behar dugun galdera kasu honetan, ez daukat erantzuna, ez dakigulako zer gertatuko den garbi, baina epe ertainera eta epe luzera jarri behar dugu. Nola izango diren herrialde hauek, eta beste herrialdeak ere bai, noski, hezkuntza politikak, industria politikak eta merkataritza politikak uztartzeko kasu horretan. Hor ikusiko da sektore estrategikoak non geldituko diren, edo, ez, modelo ricardianoak esaten duena, abantaila konparatiboa nork izango duen estrategikoak moduan identifikatzen ditugun sektoretan. Orduan, hazkunde ekonomikoaren helburua bakarrik begiratuta, inork ez du irabazten epe laburrean. Epe ertain edo epe luzera ikusi beharko da sektore estrategikoak non kokatuko diren, eta orduan ikusi beharko dena eta ez du jarraitu politika industrialak eta hezkuntza politikak baita ere arantzeletaz aparte. Zure kasuan, Asier? Bai, ni bat, bueno, egun on, ezer baino lehen, eta eskerrik asko gonbidapen honengatik, plazer bat da, hau zuen artean egotea, gai hauetaz jarduteko, ezta. Ekik esanikoari jarraituz, eta oraindik, marko handiago batetan erreparatuz, nik uste dut hori egin beharreko ariketa badala, nik esango nuke mundu desberdin baten gaudela. Nik uste dut lehenengo konstatazioa hori dela, ez? Orain arte ezagutu dugun mundua, azkenengo hilabete hauetan aldatu egin zaigu. Eta orain arte ezagutu dugun mundua, azkenengo 80 urtetan ezagutu dugun mundua. Bigarren gerra mundu ostean mundu jakin bat, antolatu zen, sistema multilateraletan oinarritutako mundu bat, horrek inplikatzen duen guztiarekin, mundu mailako, erregela orokor batzuekin ere bai, nahiz eta, erregela orokor horiek betetzeko, nahiko indar koerzitibo ez egon, mundu mailako erakunde multilateral horien aldetik, eta hor bereziki, aipatu ditzakegu, Nazio Batuak edo munduko komertzioaren antolaketa, besteak beste, baina, munduak gutxi gora behera, erregela orokor batzuen baitan, funtzionatzen zuen. Eta horrek, nolabaiteko egonkortasun bat ematen zion munduari, ez, bere osotasunean, nahiz eta ez zen egonkortasun perfektua, baina, bagenikiun, etorkizuna nondik nora, joan zitekeen edo etorri daitekeen, behintzat marko orokor baten barruan erregela orokor batzuk, denok errespetatzen genitulako. Eta hori azkenengo hilabete hauetan erabat, aldatu da. Ia bazetorren aldatzen aurretiaz, nik hor aipatuko nituzke, nola ez, bere garaiko duela urte batzutako, krisi ekonomiko galantura, gero bestetik, zer esanik ez, pandemia eta horrek inplikatu duen dana, eta gero azkenik, Ukrainiako inbasioa, ezta. Baina azkenengo argazkia da, aipatzen zenuten bezala, Trump, Estatu Batuetan garaile izatea, eta hortik eratorri diran ez bakarrik politika arantzelari. ari da, baizik eta era guztietako politika. Osea, ikusi besterik ez dago, aste hontan, egun hauetan bertan ere ze dan gertatzen, ez? Da, ze eskalada hartu dezakeen, Oriente Ertainak, Iran eta Estatu Batuen arteko, gerra bat pizten bada, horrek inplikatzen duen guztiarekin. Ze azkenategi hau ez gendun imaginatu egiten, duela oso denbora gutxi, ze Trumpek bere kargua, aurtengo urtarrilean hartu du, ez? Orduan mundu berri baten gaude, eta mundu berri baten, jakin behar dugu jokatzen, eta mundu berri horrek, ekartzen dizkigu arazo asko, baina bestetik baita ere, abaguneak ere bai, eta jakin beharko dugu, nora ez horren barruan mugitzen, ez? Eta hori, ez dator oso bat, azken batean, ekonomiak eskatzen duen egonkortasun horrekin, ez? Ze ekonomiak zerbait eskatzen badu eta garapen ekonomikoa zerbait eskatzen badu, bada egonkortasuna eta erregela batzuren baitan, hazkunde hori gauzatzea. Mundu hori puskatu da. Eta orain, jakin beharko du, beste erregela batzuren barruan, beste markore baten barruan, jokatzen. Orduan nere lehenengo konklusioa da, argazki hori pasa da, beste pantaila baten gaude eta beste mundu batetan gaude. Mundu hau nolakoa izango da, oraindik ez dakigu. Eta hori da, eratzen joan beharko gerana. Beraz, hor jakin behar dugu kokatzen eta hor jakin behar dugu jokatzen. Asko entzun dugu, Leire, ez dakit, baina ze iritzi duzu? Lehenik eta behin, eskerrik asko hemen gaur izateko aukera emateagatik Stellum Capital erakundeari. Eta, justo Asierrek esan duenaren ildora, ez, azkenean gu private equity sektorean lan egiten dugunok, justo, arlo ekonomikoan egonkortasuna bilatzen dugu, ze guk Excel proiekzioekin lan egiten dugu. Osea, que imaginatu, oraingo egoera berri honetan nola demontre egin behar dugun guk gure lana, ez? Ez baldin badakigu zer gertatuko den bihar eta etzi, eta, guk urte askotara begira egiten dugu lan, ez, azken finean. Orduan, Asierrek esan duena, ez? Mundu berri honetara egokitu beharko dugu, eta, gero komentatuko dugu, baina bai guri iruditzen zaigu, eszenatoki desberdinak, egoera desberdinak planifikatu eta egoera posible horien aurrean zer egingo dugun, ondo pentsatuta, ondo erreflexionatuta eta erabakiak ondo hartuta edukitzea, behar beharrezko iruditzen zaigu. Tira, arantzelen kontua hor daukagu, aipatzen zenuen Asier ere, gatazka armatuen gorakara ere, Iran eta Israelen kasuan, baina saiatu gaitezen diagnosi zabalago bat egiten, zuen ikuspegitik eta kontuan izanik zein testuinguru geopolitiko daukagun gaurko egunean, zuentzat, enpresek eta erakundeek, zein arriskuri egin behar diete aurre gaur egun? Ez dakit zeinek hasi nahi duen. Ez dakit. Bai. Nik, hori ez, akademiatik etortzen naiz, etorrita, beti egiten ditut kategoriak ez sortu, ez? Orduan, nik uste dut bai hemen, ez, foro honetan interesgarria dela arriskuak kokatzea bere maila konkretuan, ez? Osea, arriskuak ziurgabetasunatetik datoz, ziurgabetasunak makrojoera handi batzutatik datoz, ez? Orduan, etorkizuna ez dakigu zein den, niri kristalezko bola ateratzea ez zait gustatzen, baina badaude makrojoera batzuk, ez? Eta makrojoera horrik gutxienez euskal enpresak argi eukitea, garrantzitsua da, ez? Nik esango nuke lehenengo eta behin ja komentatu duguna, ez? Geopolitika eta geoekonomia, esango nuke zuzenan politika eta ekonomia, gero, ez? Asierrek esan duen moduan, ez? Nazioarteko arauak, nola dauden, edo no kuestionatzen dituen gaur egun, eta iraganean. Gero badago klima eta ingurumena, ez? Makrojoera moduan, eta horrek sortzen dituen ziurgabetasunak, ez bakarrik arrisku fisikoan ikuspuntutik, ez Valentziako dana adibidez, baina bai trantsizioen ikuspuntutik ere bai, ez? Trantsizioak egiten ari gara, horrek araudi berriak dakarzka, eta, entitate finantziero asko ere horretan dabiz, ez arrisku klimatikoak euren erabakietan sartzen, eta hori guztia ere bai kontutan eduki behar da. Digitalizazioa, beste makrojoera garrantzitsu bat, ziberseguritatea eta ere bai demokrazia eta nola afektatzen duen, ez, digitalizazio honetan egiten duten eragin geopolitikoak, eta azkenik esango nukena aldaketa demografikoa, ez? Aldaketa demografikoa ez bakarrik gure gizarteen zaharkitzearen ikuspuntutik, baina baita ere, hori, ez, pertsona migratuak gure gizartean integratu eta ekarpena egiteko ikuspuntutik, eta baita ere, ez, guk unibertsitatean ikusten dugu, ez, osea, lan merkatuan sartzen ari diren generazio berrien, helburuak, nahiak, bizitzaren zentzuak desberdinak dira. Orduan, nik makro joera horrik ezarriko nituzke, lau makro jo ez dira bakarrak, baina bai lau nagusiak, orduan hortik ziurgabetasunak jasotzen ari gara, eta ziurgabetasun horrik identifikatu, analizatu eta parametrizatzen ditugun neurrian arriskuen aurrean egongo gara. Bale? Zure kasuan, Asier? Bai, orokorrean bat egiten dut, Ekik esanikoarekin, nik uste dut, lehenengo konstatazioa dela, pixka lehen aipatu dudan, munduaren aldaketa hori. Atentzioa handia ematen du, munduan azkenengo urtetan, demokrazia berak izan duen bilakaerak, txarrera izan da, hori izan behar den zerbait da. Gaur egun, demokraziaren kontrako joera nabarmena daude. Ez garai baten ziren bezala, estatu kolpe batzuren bitartez, militarra nagusi egiten zirela, estatu ezberdinetan, hori ez da, oso maiz gertatzen. Gaur egungo eraso askoz ere zibilinagoa da, eta hor, baita ere, zerikusi handia dauka, ziberseguridadearen kontu guzti horrek azken batean iraultza digitalaren ondorioz datozen arriskuak nabarmena dira, demokrazia berari begira ere, hor, kanpo injerentziak hauteskunde desberdinetan oso nabaria dira, horrek inplikatzen duen guztiarekin, eta ikusi besterik ez daukagu, azkenengo hainbat eta hainbat hauteskunde, Estatu Batuetakoak, edo berdin zait Rumaniakoak, edo beste edozein lekutan gertatu daitezkenak. Azken batean gaur egungo gerrak, gerra zibernetikoa dira neurri handi batean, eta herritarren iritzia aldatzearen joerak bultzatzen dituztenak, algoritmo desberdinen bitartez, inteligentzia artifiziala horretarako aprobetxatuz, ez? Orduan horrek demokrazia bera, leku askotan jartzen du zalantzan. Eta demokrazia zalantzan jartzen du, bai ikuspuntu formaletik eta bai edukin ikuspuntutik ere, ez? Ze azken batean hor, badaude hainbat eta hainbat mugimendu autarkiko hainbat eta hainbat herrialdetan, eta Estatu Batuena, paradigmatikoa da, ematen dutenak, demokraziaren galera zantzu nabarmenak bizitzen ari gerala. Beraz, hori da lehenengo arriskua, eta arrisku horren aurrean, nik uste, lehenengo aldarrikapena dela, demokrazia beraren aldarrikapena egitea, horrek inplikatzen duen guztiarekin, bai, demokrazia formalarena eta bai edukinezko demokrazia horrena, ez? Eta nik uste dut hori Europatik, hemendik egin dezakegun zerbait dela, eta hori argi-gorri bada, askotan ez gera kontziente, usten dugu, demokrazia konsolidatuta dagoela eta egintzat ematen da, baina memoria txikia da, gizartean, eta hori ez da horrela. Orduan nik hor lehenengo arazo bat eta lehenengo arriskua jarriko nuke. Eta gero, Ekik aipatu dituen arrisku edo hobeto esan, trantsizio handi horiei nola egin aurre erabakitzetik edo etorri daitezkeen, arriskua baita ere nabarmena dira. Aldaketa klimatikoaz hitz egiten dugunean, aldaketa klimatikoak bi bertiente nabarmen ditu. Batetik, energiaren geopolitika, mundua energiari esker bizi da, iturri energetikoei esker bizi da, eta iturri energetiko horiek zeinen lekuan dauden eta zeinen esku dauden, horrek markatzen du mundua, ez? Horrekin batera aipatu de baita ere iraultza digitala, azken batean, zeinen esku dauden datuak eta datu horien gestioa baita ere horrek mundua markatuko du. Eta gero baita ere, mugimendu migratorioak, horrek inplikatzen duen guztiakin. Horrek batetik dauka, zerikusi zuzena aldaketa klimatikoarekin, mundua lehortzen ari da, eta ondorioz, migrazio mugimendu ikaragarriak izango ditugu epe laburrean. Eta gero horrek baita ere, Europar gizarteei begira, eta bereziki, gure gizarteari begira, badauka zerikusi zuzena erronka demografikoarekin. Hemen daukagu, arazo handia, gero eta gutxiago geralako. Eta aurretik esan dan bezala, horrek berarekin dakar baita ere aldaketa soziokultural ikaragarri bat, baita ere, gu bezalako errealidadean, ez, Europan eta gure kasuan ere bai, eta horri aurre egin behar zaio baita ere. Lehengo egunean datu azkar bat emango dut, lehengo egunean komentatzen genduna, duela 25 urte Euskadin 26.000 etorkin zeuden, 25 urte beranduago gaur egun 326.000 etorkin daude, eta 2050era begira egiten dan proiekzioan, 500-600 mila arte iritsi gaitezke, ez? Claro, horrek aldaketa soziokultural ikaragarria dakarski, eta hor dago beste gai bat, enpresari baita ere zuzen-zuzenean ikutzen diona, eta da, talentuaren gaia. Hemen azkenean, gero eta jende gutxiago daukagu, lanerako, horrek dakartzen arazoekin, kanpotik datorren jende horren premia izango dugu dudarik gabe, baina hor behar dan bezalako, ibilbide profesionalak antolatu behar dira, integrazio hori egokia izan dadin. Nik gai horiek aipatuko nituzke. Eta zure esperientziatik, Leire? Ni bat nator, ez? Orain arte komentatu ditugun arrisku globalekin. Egia da, uste dut Ekik komentatu dituen arriskuak direla, askotan atentzio handiena jasotzen duten, ez? Mundu mailan atentzio handiena jasotzen duten arriskuak, baina badaudela, niri iruditzen zait, beste hainbat arrisku, oso eragin handia izan dezaketenak, baina apenas atentziorik ez dutenak jasotzen, ez? Eta gure errealitatea erabat aldatzeko potentziala dutenak. Hau da, adibidez, adimen artifiziala edo punta-puntako teknologia, gutxi batzuen eskuetan geratzen ari da. Denok erabiltzen dugu adimen artifiziala gure eguneroko lanean, baina egia da gutxi batzuk kontrolatzen dutela teknologia hori. Kate logistikoak, guk ontzat edo, bueno, establetzat jotzen ditugu, baina azken urteotan ikusi dugu, batzutan estabilidade hori edo egonkortasun hori, ere ez dala hain egonkorra, ez? Elektrizitatea, duela hilabete gertatu zitzaiguna, Espainia osoa egun batez elektrizitate gabe egotea, hori agian inork espero ez zuen krisi bat izan zen, egun batekoa, baina bueno, badaudela, ez, bueno, hainbat gertakari gertatu daitezkenak eta agian ez ditugunak ez da imaginatu ere egiten. Eta azken urteotan, badirudi horien gertaera, nolabait areagotzen dijoala, edo, bueno, geroz eta maizago ematen direla, espero ez diren arrisku, bueno, eraginkorrak, osea, potenteak. Aipatzen zenuten ere zibersegurtasuna gero eta kasu gehiago entzuten dira. Zure kasuan, Leire, ez dakit zentzu horretan, kasu dexente izan dituzuten edo zein dan pixka bat, Bueno, zorionez, guk inbertitutako enpresetan ez ditugu momentuz zibersegurtasunarekin erlazionatutako arazo larriegirik izan, baina bai ikusten dugu, arrisku garrantzitsua izan da eta neurriak hartu beharko genituzkeen arrisku bat izan da. Askotan gure inguruko enpresek, beraien tamainagatik, pertsona gutxiren gainean, edo pertsona gutxik, rol desberdinak kubritu behar dituztelako, arlo teknikoa ere bai, agian ez daukate inor, informatikan aditua denik, beraien enpresan, enpresa txikiei buruz ari naiz. Eta askotan, zibersegurtasunaren arloko arriskuak hain konplexuak direnez teknikoki, ulertzeko hain zailak direnez, bai ikusten dugu ez ulertzeagatik ez direla neurriak hartzen. Ez? Da pixka como, bueno, patadón palante, osea, eta hor bai ikusten dugu, izugarrizko aukera dagoela gure enpresa sarea zibersegurtasunarekiko protekzio aldetik, izugarri babesteko aukera. Baina horretarako, formakuntza beharko da, nolabait, hori helarazi egin beharko diegu enpresa gizonei, eta gainera nahiko paradoxikoa da, ze gero Euskadin, batez ere, bueno, Gipuzkoan adibidez, zibersegurtasunaren industria bera nahiko potentea da. Enpresa asko sortu dira azken urteotan, produktuak ez agian hainbeste zerbitzu arloan, baina bai produktu arloan, ez? Mundu osoan, ezagunak diren enpresak sortu dira zibersegurtasunaren arloan, baina gero hori ez da iristen, gure industria ehunera, ez? Beste arriskuetako bat aipatzen zenuten, esaten zenuen Eki klima aldaketa, kontuan izan behar dugu, Trump etxe zurian dagoenetik Estatu Batuak Parisko akordiotik, at daudela, eta horrek, nolabait finantzazioan, eragina daukala, ze, diru gutxiago, eskaintzen delako, helburu horretara. Ez dakit dominu efekturik espero dezun, oraingoz behintzat ez dirudi agian halakorik gertatu denik, baina ez dakit nola ikuste duzun eta arrisku bat izan daitekeen. Bai, arrisku bat da ziur, domino efektu bat gertatuko da, baina ez dugu domino efektu hori modu lineal baten ulertu behar. Osea, hemen, ni, bueno, ez, soziologian ere bai ibili naiz urte askotan zehar, eta badago hori, ez, boterearen soziologia, ez? Orduan egia da Estatu Batuek hartu duen edo Trumpen gobernuak hartu den erabakiarekin hutsune bat sortu dela, ez? Kontu hauetan nork hartuko duen lidergoa, ez? Orduan alde batetik aurrera ikusi daiteke gertatu delako ja, bueno, garapenean dauden herrialdeek esatea, ez? Zuek ez baduzue egiten zergatik nik egin behar dut Osea, narratiba horrik seguruenik sustraituko dira gehiago, eta horreri erantzuten jakin behar da. Asierrek esan duen moduan, Europar Batasuna, Europan, nik uste dut badaukagula zeregin bat, ez, demokraziaren balioak defenditzen, eta baita ere aldaketa klimatikoa, jasangarritasuna eta horren inguruan dauden beste balio asko, defendatu eta promozionatzeko ikuspuntutik, ikusi behar duguna orain da hori, ez? Hutsune hori nork beteko duen. Txina badabil, ez? Esaten hartuko duela ere bai testigu hori. Ez ditugu ikusten akzio oso, masiboak, baina hori, hutsune hori beteko da. Ez da izango denak urtengo direla. Bale? Orduan ikusi beharko dugu, azkenean, Europar Batasun moduan guretzako garrantzitsua da orain ondo egituratzea, bide hori jarraituko badugu, nola ere gure enpresen lehiakortasuna babestu. Ez? Ez dut, Estatu Batuetako enpresek ez badituzte ingurumenarekin zerikusia daukaten kostuak barneratuko, eta Europar Batasunan hori egitea zentzua daukala ulertzen badugu, eta uste dut momentuz horrela dela, ikusi beharko dugu lehiakortasun hori nola babesten dugun, ez? Eta hor, munduko merkataritza erakundeak ahalbidetzen du. Arantzel berdeak jartzea, ez? Baina egia da, Asierrek esan duen moduan, ez, nazioarteko erakundeak eta baita erakunde hau ere oso kuestionatuta duela hegemonikoa den herrialdearen ikuspuntutik, ez? Orduan ez da erreza jakitea, baina Europar Batasun moduan bide hau jarraitzekotan, ez, lehenengo galderari erantzun dudan moduan, ez da bakarrik politika bakar bateko kontua, baizik eta konplexutasunean oinarritutako politika sare bat ezarri beharko da. Bueno, arantzel berdeak aipatzen zenituen, zuk ere aipatu duzu Asier energiaren alorra, eta Ukrainako gerrak ere hori azaleratu egin zuen, eta orain dela gutxi Eusko Jaurlaritzak ere ohartarazi zuen, euskal argindar sareak, ahalmen gehiago beharko lukeela, euskal industriari kalte egiten diolako, eta 121 enpresa omen daude, horren zain, eta 70.000 bat lanpostu egon litezkeela jokoan, eta kupo energetiko batez hitz egin zan, ez dakit zein irtenbide izan daitekeen, ze, arazo bat edo mehatxu bat egon badago, ez da? Bai, nabarmena da, hor bi punto kritiko daude, bat ere lehen aipatu duguna, datuen gestio hori, adimen artifizialakin eta azken batean iraultza teknologikoarekin lotuta dagoen datuen gestio hori, hori elemento kritiko bat da, nik bat nator, datua zeinek gestionatzen ditun horrek emango du mundua, eta Europa hor egon behar da, bukaeran adimen artifizialaren aurreko borroka horretan Europak bere lekua hartu behar du, hor atzetik gaude, eta hor bere lekua hartu behar du, duda txikinik gabe, bai Estatu Batuek eta bai Txinaren aurrean, ze Txina eta Estatu Batuen arteko gerra hori da bereziki, eta hor Europa bere lekua hartu behar du, baina hortik haratago, claro, energiaren geopolitika markatzen du baita ere, gure egunerokotasuna, ez? Hor ikusi besterik ez dago, bere momentuan, Estatu Batuak, munduaren okupazio bat, ahalbideratu zuten, iturri energetiko horiek jaso behar zituztelako, eta mundua horrek markatu zuen, eta bereziki, Oriente Ertainaren rekonfigurazioa hortik etorri zen. Baina, Estatu Batuak momentu honetan, energetikoki autosufizientea da, fracking sistemari jarraituz, azken batean merke dauka energia, eta horrek ahalbideratzen du, Estatu Batuetako enpresak, gurekin alderatuz, Europa eta Euskadikoekin alderatuz, askoz ere lehiakorragoak izatea. Orduan, hor baita ere, salto bat eman beharra daukagu. Ni guztiz bat nator, nik uste dut Europaren ereduak izan behar duela, gaur egun dena, zuzenbidezko estatu bat, ongizateko estatu bat, eta energi berriztatzaileen aldeko apostu nabarmena egingo duena, dagozkion orekak bilatuz baita ere horrez. Eta hor barruan, Euskadik dauka, beste ezaugarri berezi bat, oso industriala da, eta oso industriala izaten jarraitu nahi dugu. Ze nik uste dut, industriaren aldeko apostua egiteak eta industriaren bueltan, zerbitzu aurreratuak izateak, horrek ematen diola herri bati, ongizatea, duda txikinik gabe. Ze industriaren bueltan da industriaren bueltako zerbitzu aurreratuetan sortzen dan enplegua, normalean enplegu egonkorra da, eta diru sarrera aldetik ere, bataz bestekoan, enplegu hobea da, ez? Orduan nik uste dut hor apostu nabarmena egin behar dugula industriaren mesedetan, eta nik uste dut, Euskadiren erronka nagusia, hori da, industrian, lehiakorrak izaten jarraitzea. Eta hor, energiarena, asunto edo gai kritiko bat da, ez? Azken batean, hemen, alderatzen baldin badugu Espainiaren batez bestekoarekin askoz ere industrialagoa gera, eta bestetik daukagu, industria bat baita ere, energia asko behar duena, ondo aipatu duzun moduan, ez? Orduan hor, neurriak hartu behar dira, eta kupo energetikoa, azkenean da, sistema bada aurre egiteko behar batzuei. Azken batean hori da elementu finantziero bat esango nukeenik, azken batean horren bitartez bilatzen dena da, sare elektrikoaren, beharrei, hemen zuzenean Euskaditik erantzutea, eta gero hori, kupo sistemaren bitartez deskontatzea, ez? Beste hainbat eta hainbat obrekin egin izan dan moduan, da tartean, abiadura handiko trena. Hori da bide bat, baina bide instrumental bat da. Nik uste dut horren atzetik dagon gogoeta dela, energiari nola egin behar dion aurre Europak eta Euskadik, modu bateratu baten erabakitzea. Eta ez dut uste Euskadiren arazo bakarrik denik, baizik eta Europarena bere osotasunean. Iturri energetikoen inguruan, Europak, azterketa sakonago bat egin beharra dauka, eta energia hori era batera ez baldin bada bestera, merkatu beharra dauka. Nola ez, batetik energia berriztatzaileen aldeko apostua eginez, baina horrek ere baditu bere mugak. Ze gaur egun, energia berriztatzaileetatik, Euskadiren kasuan, mix energetikoaren barruan, 15%, 16% bueltan gabiltz. Eta hori topera emanda ere, 18%, hogeian egongo ginake. Gainontzeko laurogeia beste iturri batzuetatik dator. Eta iturri horiek badakigu zeintzu dien, die hidrokarburoak, da nuklearra, da gasa. Eta claro, horren inguruan gogoeta serio bat baita ere hemen herri bezala egin beharra daukagu horrek inplikatzen duen guztiarekin, eta ez da gai erraza, ze energia berriztatzaileen inguruko apostua ere danok egiten dugu, baina gero kostatzen zaigu gure mendietan parke eolikoak ikustea, ezta? Eta horrek baita ere badauka bere kontestazio soziala. Eta hori 20% horretan bakarrik. Beste 80%ari begiratzen baldin badiogu, hor baita ere arazo latza dauzkagu. Ze ez dugu nahi, eta horrela onartuta dago hemen gasa ateratzea, ez? Fracking sisteman bitartez, baina bestetik egunero etortzen denean Bilbora gas likuatua daukan barko ikaragarri bat, beste leku batzuetan frackingaren bitartez gas hori jasota, hor ez daukagu inolako arazorik, ez? Beste leku baten egiten delako. Eta mundura begira berdin izan beharko luke. Orduan, energiaren inguruan nik uste dut gogoeta sakon bat egin behar dugula Europa eta herri bezala, ze horrek mugitzen du dudarik gabe mundua. Ez dakit gehiago gehitu nahi duzuen, bestela jarraituko dugu aurrera izan ere, arriskuak identifikatzeak ere, nolabait burua altxatzea eskatzeu, baita ere, begirada zabaltzea eta horretarako, denbora eskaini behar da. Eta nire hurrengo galdera Leire da, ez dakit, mehatxuen analisirako kulturarik ba ote dagoen gure enpresa eta erakundeetan. Guk enpresa asko bisitatzen ditugu eta enpresa gizon askorekin hitz egiten dugu, ez, gure eguneroko lanean. Eta ikusten duguna da ez dala arriskuen hausnarketa egiteko kulturarik falta, baizik eta denbora falta zaiela, ez? Azkenean denbora eta baliabideak, ez? Hausnarketa hori modu sistematiko baten egiteko baliabideak. Gure enpresa ehuna, enpresa txikiz josita dago, askotan enpresa horietan, lehen esan dudan bezala, ez? Pertsona gutxien eskuetan daude, zuzendaritza garrantzitsu guztiak, eta, egunerokotasunetik ateratzeko zailtasunak dituzte. Nik uste dut, askotan ez da, urteko presupuestoa ere ez daukate, aurrekonturik ez dakate, hori da, ez, sofistikazio maila kasu batzutan. Orduan, ulergarria da, ez? Azkenean, ez baldin badakazu urteko aurrekonturik, nola, ez, zerren kontra neurtuko dituzu zure emaitzak, zerren kontra neurtuko duzu, arriskuak gauzatzen baldin badira zuk emandako erantzun horiek, pixka bat hor, gure industria ehuna, gure industrien, gure enpresen tamaina handituko balitz, baliabide gehiago eskura izango balituzte, nik uste dut, gauza hauei, gai hauei, erantzun hobea eman ahal izango geniela eta horretarako gaude gu adibidez. Oso ondo. Eta, nola lagun dezake, ez, arriskuen kudeaketa sistematiko batek, erabaki hobeak hartzen, ez, enpresen eta erakundeen kasuan? Nik, Leirek esan duenarekin ados, ez? Nik uste dut, lehenengo eta behin gaur egun gertatzen dena, eta historiara begiratuta ere bai, hori, ez, arriskuen relatoa oso barneratuta daukagu, eta egunero gabiz arriskuetaz hitz egiten, ez? Badaudelako, baina batzutan horrek ere paralizatu egiten gaitu, ez? Orduan, arriskuen kudeaketa sistematiko baten onura zuzen bat da, ez? Enpresa batek edo klaster batek edo ez dakit, espazio kolektibo batek, unibertsitate sareak, Eusko Jaurlaritzak egingo balu, lagunduko liekete ere bai enpresei jakiten zeintzuk diren beraien arrisku konkretuak. Ze bestela da, bale, nondik hasiko naiz, ez? Eta orduan, badaude tresna asko, ez? Hori ez, arriskuen matrizea, ez? Osea, arriskua asko daude, baina zeintzuk inpaktatuko dute nire aktibitatea, eta inpaktatzen badute ze mailatan egingo dute, ez? Eta orduan ja hasi ahal zara esaten, hauek zainduko ditut, hauek jarraituko ditut. Orduan, gestio sistematikoa ikuspuntu horretatik garrantzitsua da. Beste abantaila bat badago, eragiten duena gure ikasitako narratibetan, ni lehenengoa, Ekonomiatik beti izan da, eta galdera garrantzitsua da, efizientzia izan da galdera nagusia. Nola egin gure enpresak, gure ekonomia, gure gizarteak efizienteago. Baina orain ikusten dugu badaudela beste balio batzuk lortu behar direnak, dela sendotasuna adibidez, ez? Eta batzutan sendotasuna lortzerakoan galdu behar da efizientzia. Trade-off dago. Orduan, ez, nik inoiz, enpresa zuzendariekin eta, formakuntzetan gabiltzan eta esaten dut, ostras, ideia hauen ondo etortzen zaizkit, enpresa barruan ere eztabaida batzuk ezartzeko, ez? Nahi ditugu sistema sendoagoak efizientzia Galdu arren, bai edo ez, ze mailatan, eta hori arriskuen kudeaketa batek laguntzen du egiten, Horrik esango nituzke momentuz. Guk adibidez, zerbait konkretua esatearren, enpresa baten inbertitzen dugunean, bultzatzen dugun iniziatiba bat da, daukaten aseguruen programa aztertzea. Askotan, aseguruak dira, igual duela 20 urte kontratatu genituen poliza batzuk eta berriro inoiz begiratu ez ditugunak, eta askotan ez daude eguneratuta, eta ez datoz bat enpresaren errealitatearekin. Eta hor, da oso akzio txikia, oso puntuala, ez da batere konplexua, baina bai balio du, gutxienez, hondamendi bat gertatuz edo zerbait gertatuta, gutxienez zure aseguruak, erantzun proportzional bat ematea, ez? Bai, nik hor baita ere ikusten dudana da, lehen komentatu dut, ez? Mundu berri baten gaude, baina claro, mundu berri horrek baita ere abagune edo oportunitate batzuk eskaintzen dizkigu, ez? Orain arte mundua eta nazioarteko harremanak, lehen komentatzen nuenaren bidetik, ez? Estatuen esku egon dira neurri handi batetan. Baina gaur egun ez da horrela. Eta hori bestetik oportunitate handi bat da, guztiontzat, ez? Azken batean, Euskadi bezalako, entitateek zeresan handiago bat izan dezakete mundu horretan, gure hiriek ere bai, eta gure enpresek ere bai, ez? Asmatzen badugu. Nik uste dut hor mundu horretan jakin behar dugula behar den bezala saretzen eta behar den bezalako aliatuak bilatzen, ez? Ze gaur egun munduak aukera hori ematen digu eta lehen mailako sareetan sartzea, ezinbesteko zerbait da, bai, gobernuen ikuspegitik, bai, unibertsitateen ikuspegitik, bai zentro teknologikoen ikuspegitik, bai enpresen ikuspegitik, eta nik uste dut, gobernu batek bereziki enpresa munduari, eta jaurlaritza bezalako gobernu batek enpresa munduari hortan lagundu behar diola. Nik uste dut, mundu berri honetan, ahalegindu behar gerala, munduko bazter desberdinetan, antena desberdinak izaten, eta ikusten, mundua nondik nora doan, eta nondik nora doan horretan, etorkizuneko merkatuak eta aukerak baita ere gure enpresentzat non egon daitezken, ez? Hori pixka bat jaurlaritzaren perspektibatik jarrita, enpresa handiak edo auzo handiak hori bere kabuz egin ohi du. Baina, claro, lehen Leirek esan duen bezala, enpresa txikia eta ertaina, eta bereziki txikia da hemen nagusi, ez? Eta nik uste dut, laguntza hori, jaurlaritzaren aldetik eta horretarako daude instrumentu ezberdinak eta besten artean, Basque Trade baita ere hortarako ze dago, mundu mailan, antena desberdinak jarriz, pixkat ikusteko etorkizuna nondik etorri daitekeen eta etorkizuneko merkatu aukera berriak nun egon daitezkeen, eta merkatu aukera berri horiek sortu ditzazketen arrisku horiei aurre nola egin dezaieko egun guztion aldetik, ez? Eta nik hor balorean jarriko nuke, ze garrantzitsu iruditzen zait, eta hori, mundu mailan apreziatzen dan zerbait da hemen oso, emantzat daukagun arren, hemen daukagun lankidetza publiko-pribatuko kultura hau, ez? Eta nik uste dut hori baita ere momentu honetan balorean o balioan jarri beharreko zerbait dala. Etorkizunari begira argi dagoena da, zenbat eta espazio kolaboratibo gehiago eduki, eta gaur egun erabiltzen dan, kontzeptua, lankidetzazko gobernantza hori da, ez? Baina hori hemen aspalditik datorkigun zerbait da, auzolana da hori pixkat hemen, ez? Hartzea, problema konplexuei aurre egiteko, danon premia dagoela eta danon ikuspuntutik landu behar dela, problema guzti horien aterabidea, ez? Eta nik kultura hori, areagotuko nuke eta hori erdigunean jarriko nuke. Momentu honetan munduan dauzkagun problemak hain dira konplexuak, ez gerala kapaz, ez enpresa bere aldetik, ez akademia bere aldetik, ez, erakunde bere aldetik, edo ez herritarra bere aldetik konpontzeko. Eta hori baita ere argi izan behar dan zerbait da. Problema konplexua dira, eta ez daukate arazo latzak dira, eta ez daukate irtenbide arraza. Ze politikatik ere askotan arazo konplexuei irtenbide erraza dagoela esaten da, eta hortik sortzen dira populismo guztiak, ez? Begira, Trump berak ere esan zuen, kargua aurte aurretik, 2-3 astetan, martxan dauden bi gerra bukatuko ditut, ez? Batetik, Gazakoa eta bestetik, Ukrainikoa. Hirugarren bat sortzear dago, eta bea da protagonista, 5 hilabete pasata gero, ez? Orduan, claro, populismoa hori da, esatea, problema konplexuei, erantzun errazak edo errezeta magikoa daudela, eta ez daude, eta hori, herritarrei izan behar zaie eta enpresari ere esan behar zaio. Baina bestetik adierazi behar da baita ere, aizu, hemen prest gaude elkarrekin, bide bat jorratzen hasteko. Eta nik uste dut erakundeetatik posibilitatu behar diren espazioak, justu horiek direla, lankidetzazko gobernantzako espazio berriak, danon aldetik, problemei aurre egiteko. Eta nik uste dut hemen ohitura hori badaukagula, eta nik uste dut hori balorean jarri beharreko zerbait dela, dudarik gabe. Tira, arazoen aurrean ere bai, komeni da jakitea, ez? Euskal enpresaren sarean kasu honetan ere, ze ahulgune dauden, ze indargune ere bai, Ze gero halako kasuetan ere ikusten da enpresa bakoitzaren erresilientzia ahalmena nolakoa dan. Eta, ez dakit, igual ahulguneetatik hasita ze ahulgune identifikatzen dituzuen, ez? Bueno, nik uste dut batzuk joan garela ja esaten erantzuten, nik esango nuke bat hori, ez, mendekotasun estrategikoak, ez? Osea, autonomiaren ikuspuntutik, bai energiaren ikuspuntutik, digitalizazioa, adimen artifiziala, ez bakarrik erabiltzaileak izatea, baizik eta teknologiak ulertzea, gureganatzea, ez? Ez dira Euskal Herri edo Euskadi mailako arazoak edo behar izanak, baina guk ere bai presente izan behar ditugu, ez? Orduan mendekotasun estrategikoak, osea, sektore estrategikoak garatu nahi baditugu, ikusi beharko dugu nola input horrik kudeatu. Nik uste dut arriskuak kudeatzen ditugula, baina oraindik modu mugatu baten. Osea, gehien bat finantza arriskuetan zentratzen gara, eta ez dut uste guztiz sartuta daudenik estrategian. Egia da gure enpresen profilagatik ez dela erreza. Osea, egunerokotasunan batzutan baliabide falta eta beste batzutan dauden baliabideen ezagutza falta. Bale? Nik hori ikusiko nuke, ez? Guk komentatzen dugu, ez? Osea, negozio eskoletan tradizionalki arrisku konbentzionalak irakatsi dira, ez? Ba, kreditu arriskua, hornitzaileen arriskua, baina inguruko arriskuak edo ez konbentzionalak, claro, historiaren bukaeratik, 90eko hamarkadetik, pentsatu izan dugu ez direla hain beharrezkoak. Eta orain ikusten dugu oso beharrezkoak direla, ez? Orduan, claro, hor badago punto kultural bat, uste dut, landu beharko genukela. Ikusi beharko zen maila ere bai, Osea, eta ere bai elkarlana, Klaster batzuk uste dut badaudela egoera oso onean horrelako lanak egiteko, bueno, Laugune klasterra unibertsitate sistemaren parte bat elkarlanean jarri duena, ez? Inteligentzia estrategikoa deitzen dena lantzeko gaitasuna badauka, osea, baina, bueno, hor ikusiko nuke, ez? Eta gero arriskuarekin lotuta beste kontu bat, ez? Askotan arriskua hitz egiten dugu modu oso homogeneo baten, baina, claro, arriskuarekiko dugun jarrera desberdina da. Arriskua ez da kontu tekniko bat bakarrik. Claro. Ere bai da kulturala eta emozionala. Horrek zer esan nahi du? Bi enpresa sektore berdinekoak egoera berdinan erabaki desberdin hartu ahal dutela. Edo esan ahal dut ere bai, ez? Enpresa baten nortzuk daukate arriskuarekiko inklinazio handiagoa, ez? Normalen denok esango dugu, ez? Komertzialek, erosketen departamentuan daudenek, orduan, gure euskal enpresetan, enpresa barruan sail guztiek daukate arriskuarekiko inklinazio edo abertsio berdina? Osea, lerrotuta gaude eta kanpotik lerrotuta gaude. Osea, nik uste dut hor badagoela lana egiteko, arriskuen kudeaketatik ez estrategian sartu bakarrik, baizik eta hori, ez? Osea, puntu kulturaletik landu. Ba, ni, bueno, erabat bat nator, Ekik esan duenarekin, baina agian gehituko nuke eta gure esperientziatik, ez, arrisku kapital sozietate bezala, batzutan euskal enpresetan hazteko anbizio falta, edo, bueno, anbizio hori, ba, faltan botatzen dugula pixka bat, ez? Badirudi, oraindik batzutan ez gara konturatu mundua erabat aldatzen ari dela, eta, ba, oraindikan hurrengo 20 urteak, azkenengo 20 urteak bezalakoak izango direla proiektatzen dugu gure buruan, eta orduan pentsatzen dugu, gure enpresak horrela egonkor jarraituko duela, ze total mundua ez aldatzen ari, eta justo kontrakoa esaten ari gera hemen, eta beraz, ba, egia da hazi nahi duen edo, bueno, hobetu nahi duen enpresa batek etorkizuna ziurtatuta ez duela, ze ez dugu ezer, ezin dugu ezer, ez, baiezkotzat hartu, baina, hazteko ahaleginik egiten ez duenak, ba, ziurrenik, oraindikan ere arrisku handiagoa dauka, ez, ba, hurrengo urteetan beheraka joateko. Eta guk hori bai ikusten dugu kasu batzuetan. Bai, nik uste dut baita ere aldaketa soziokulturala handi baten barruan gaudela, eta hori bai Leirek eta bai Ekik lehen ere aipatu du. Herri hau beti izan da oso ekintzailea, eta egoera oso zailetan baita ere lortu du aguantatzea, sufritzea eta aurrera egitea, ez? Eta egoera hontan ere nik uste lortu beharko gendukela. Orain, bestetik gertatzen zaiguna da, arrisku guzti horien gainetik, lortu dugula, orokorrean gizarte ongizate oso maila altua daukan realitate batetan bizitzea. Eta horrek baita ere baditu bere arriskuak. Ze azken batean, batek dana irabazteko daukanean da gutxi galtzeko, ekintzailetasuna baita ere errezago da neurri batetan sustatzea, ez? Eta hori pixka bat baita ere geuri herri bezala gertatu zaigu. Orain dela urte batzuk beste egoera batetan geunden, asko geneukan egiteko, eta horrek, azken batean, herri gutako herri bakoitzetako, B bakoitzean, enpresatxo batzuk sortzea, posibilitatu zuen horrek inplikatu duen guztiarekin, ez? Eta gaur egun, beste maila bat hartu dugu, eta arazo asko ditugu, baina orokorrean, eta arazoa ditugu jakina, eta badago jende bat ondo bizi dena, baina orokorrean bizi gea ondo bizi dan gizarte batetan. Eta horrek neurri batetan baita ere ekintzailetasuna anestesiatzen du. Eta hori bada, baita ere momentu honetan beste arriskutako bat. Ez dago jende asko ekintzaile esateko prest. Eta hori Ekik ikusiko du eta nik ere bai, unibertsitateetan ikusten da baita ere, jendeak ze lan tipo nahi dituen aurrera begira, ez dauka zerikusirik, duela 10, 20, 30 edo 40 urteko nahiko lituzkeen lan motekin, ez? Eta claro, hori nik uste dut herri honetan arazo bat baita ere badela. Denbora librearen gestioak beste lehentasun bat hartu du baita ere, gutako bakoitzaren artean. Gaur egun da zuek dakizu askoz hobeto ni baino, enpresak jende berria eta talentu berria erakarri nahi duzutenean, batetik soldaten kontua dago, baina bestetik kontziliazioa, denbora librea, kontu guzti horiek daude. Eta hori baita ere jakin behar dugu kudeatzen. Eta nik gai hori baita ere, mahai gainean jarriko nuke, ez? Herri hau zerbait izan bada, izan da ekintzailea izan delako, eta auzolanak ekintzailetasun hori bultzatu behar du, ez? Eta gaur egun, munduaren azterketa bat egiten baldin badugu, ekintzailetasun gose askoz handiagoa dago munduko beste leku batzuetan. Eta beste begiratu besterik ez daukagu, Asiako eje hortara, ez? Askoz gizarte gazteagoa dira, hemen lehen esan dudana, erronka demografikoko arazo nagusi bat daukagu, gizarte zaharkitua gera, aldiz, Asiara jotzen badugu, Afrikara ez esanik ez, baina Asiak beste oinarri batzu ditu, frente egiteko erronka berriei, gizarte askoz gazteagoa dira, eta gizarte askoz gazteago diren neurrian askoz ere ekintzaileagoa dira, ez? Eta hemen, Europan orokorrean da Euskadin baita ere, gizarte zaharragoa gera, eta horrek, ekintzailetasunaren, maila baita ere jaitsi egiten du. Orduan, horrekin batera aprobetxatu beharko genuke, kanpotik datorren jende hori ere, eta kanpotik datorren jende hori ere, pixka bat, gure kulturan barneratu eta ekintzailetasun hori piztu, ez? Nik hor erronka ikaragarri handia ikusten dut aurrera begira. Eta hor espabilatu behar gera. Hor espabilatu behar gera, ze hori ni baino askoz hobeto dakizute, enpresen transmisioak ere, generazioz generazio, arazo handia dauzkate, eta enpresa asko, saldu izan dira baita ere Euskadin, ez delako erreza, enpresa gizon edo enpresa emakume izatea, eta hori baita ere, balioan jarri behar dan zerbait da, baina nik uste dut hor kultura aldaketa baten aurrean gaudela, eta hor lan berezi bat egin behar dugula danon artean, balioan jartzeko eta balio berezian jartzeko ekintzailetasuna maila guztietan. Eta hor ez dut nik badaukagula arazo bat eta arrisku propio bat, frente egiteko gai izan behar gerana, lehen aipatu dudan, espazio kolaboratibo horiek sortuz, eta ekintzailetasuna balioan jarriz, eta ekintzailetasuna sustatuz, eta ahalik eta erraztasun gehienak eskainiz ekintzailetasun hori bideratu dezagun. Ze hor baita ere, antolatu dugun administrazioa baita ere oso burokratikoa da hein handi batetan, eta ekintzailetasuna bera ere, askotan ez dugu gusten, ez? Zer esan nahi dut honekin? Ekintzailetasunak berekin daukala akatsa, eta hanka sartzea eta failatzea, eta claro, kultura hori ere ez daukagu agian oso barneratuta. Azken batean, zuk curriculum baten jartzen baldin baduzu, hainbat eta hainbat ekimenetan fallatu dut, baina 10garrengoan asmatu dut, hori neurri batetan penalizatuta dago, bereziki goraipatuta egon behar lukenean, ez? Zenbat eta gehiago saiatu den horri, aukera gehiago eman behar zaizkio, ez? Orduan hor badaukagu, nik uste dut hor zeregin handia daukagula, baita administrazioaren ikuspuntutik ere, neurri handi baten, ekintzailetasuna baita ere, desregulatuz, ez? Hori askotan aipatzen dana da, Estatu Batuek asmatu dute, Txina kopiatu du eta Europa regulatu du, ez da? Guk, hor baita ere, izaera regulatzaile hori ondo dago eta beharrezkoa da, bestela daukagun gizarte hau ez gendulako izango, baina nik uste dut hor ekintzailetasunaren inguruan danok gogoeta handi bat daukagula egiteko. Hori ahulgunetako bat da, baina jarri dezagun ere pixka bat ikuspuntu positiboa ere, ez? Zeintzuk dira gure indarguneak, ez? Nondik hasi? Nik justo jarraituko nuke hemen hitz dugun puntu honetatik, ez? Askotan hori, ez? Euskal enpresetaz hitz egiten dugunan esaten dugu txikiak gara, ertainak gara, eta nik uste dut hor badaudela indargune batzuk. Bat, herri oso modan dagoen erresilientzia, ez? Saretuta gaude, konplexuak gara eta heterogeneitate horretan inpaktuak jasateko indarra badaukagu. Hazkundeak eskalako ekonomiak eta efizientzia ematen digu, baina txikitasunak ere baditu indargune batzuk ondo identifikatuta, sistema resilientego bat sortzea ahalbidetu ahal dutenak. Beste kontu bat, nik pasadan astean edo aurrekoan, nire lankidea den, eta nahi horregatik aipatuko dute, ados nago, berak hitzaldi bat eman zuen Donostian, berak esaten zuen ziurgabetasunaren aurrean, sustraitzea, ez? Ante la incertidumbre arraigo, ez? Eta nik uste dut, euskal enpresak orokorrean, badaukala sustraitze hori, ez? Eta hori beharrezkoa da, sendotu eta, ziurgabetasunaren kontra egin nahi badugu, ez? Beste ekimen bat, astelehen honetan egin zen, eta nik uste dut oso interesgarria dena, BBK Kunan egin zen, eta bertan, orkestrak publikatu zuen, gure ekosistema ondo ulertzea, ez? Eta hori, ez, eurek esaten dute, Euskadin baditugula 30, 35 enpresa ezkutuko txapeldunak direnak, ez? Eta nik uste dut, hemen publikoari galdetu, badakigu zeintzuk diren? Badakigu denok zeintzuk diren? Ze ezaugarri dituzten? Besteak ere bai, Baina horri konkretuki, ja mapa bat badaukagu, ez? Baliabide bat badago, mapa bat existitzen da. Orduan, baditugu, gutxienez, 30, 35 ezkutuko txapeldun, nazioartetzeko ahalmen handia daukatena eta sustraituta daudenak. Ze kapital finantzieroa lortzea askotan ez da erreza, baina kapital soziala lortzea askoz ere zailagoa da. Ze horrek behar du denbora, konfiantza, erlazioak eta bar. Gizartearen konfiantza, stakeholder edo, ez, interes taldeen konfiantza, eta hori landu behar da. Orduan, nik uste dut euskal enpresaren indargune bat, ez, gizartean murgilduta dela kapital soziala baduela zentzu horretan, ez? Horrik aipatuko nituzke nik, hori, ez? Osea, saretze konplexu hori, ez? Txikitasun eta ertaintasunean, eta beste alde batetik hori, ez? Nazioartekotze gaitasuna, ez guztiak, baina batzuk bai, nazioartetzeko gaitasun horretan, kapital soziala mantentzeko gaitasuna ere bai. Zuek ze indargune gehiago ikuste dituzue? Egia esan, Ekik esan duenarekin erabat ados nago, ez? Guk, lehen esan dudan bezala, egunero, enpresak bisitatzen ditugu, enpresa asko ezagutzen ditugu, eta bai, orokorrean kapital sozial altua dutela ikusten dugu, oso kalitate handiko produktuak edo zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresak dira, askotan, nazioartetik, hori ja, ezagutzen da, beraien, fama edo, bueno, posizionamendu oso sendoa dute, eta bai, orokorrean hori esango nuke, ez? Dala, horiek dira gure indargune garrantzitsuenak. Eta, bueno, askotan ere, lehen, Asierrek esan du, bueno, generazio batetik bestera pasatzerakoan ere, hor, mailatxuak egoten direla, edo, bueno, ahulgune bat izan daitekela, askotan ez dagoela relebo generazional hori, eta guk bai ikusten dugu, askotan, jabetzak errotuta mantendu nahi duela enpresa, lurraldean, ez? Eta horretarako, beste irtenbideren bat bilatzen duela, agian bere seme-alabei enpresa pasatzea ezinezkoa da, baina, bueno, beste norbaiten bitartez enpresak bere proiektua jarraitu dezala, lurraldean errotuta. Bai, nik hor, Euskadiko enpresa txiki eta ertainaren izaera hori, bai, Ekik eta bai Leirek egin duten bezalaxe, balorean jarriko nuke, ez? Lehen aipatutako zailtasunak eta ahuldadeak hor dauzkagu, baina nik uste dut, herri industrial bat izaten jarraitzen dugula, horrek inplikatzen duen guztiarekin, eta nik uste dut hori azpimarratu beharreko zerbait dela. Badaukagu bokazio industrial bat, eta bokazio industrial hori behar den bezala bideratzen jakin behar dugu. Eta leheno aipatzen duen bezala, mundu honek eskaintzen dizkigu abaguneak, industri bokazio hortan lehiakorrak izaten jarraitzeko. Hemengo enpresa betidanik egon da kanpoan. Eta hor, kanpoan egoteko kultura bat ere badaukagu. Duela urte pila batetik, arrisku guztiak asumituz, kanpora atera gea, ez? Egoera benetan zailetan. Eta nik uste dut hori dela baita ere, momentu honetan bultzatu behar dena, ez? Jaurlaritzak ere, kanpo harremanetatik hor Euskadi Globala izeneko, estrategia bat martxan jarri du, eta azkenean da, enpresei ere marko bat eskaintzea, joku marko bat eskaintzea kanpoan jokatu dezaten. Ze ni lehen nion bezala, momentu honetan klabea da, kanpoko sarerik onenetan egotea. Eta hemen kultura hori ere badaukagu, klasterren kultura hori badaukagu baita ere hemen, Aliatzeko kultura hori badaukagu baita ere hemen, eta nik uste dut hori ahalegindu behar gerala areagotzen. Realidadean errotutako enpresa batekin, nik hor guztiz bat egiten dut, hemengo enpresa orokorrean realidadean errotua da eta gizartean inplikatutako enpresa bada. Hor jakin behar du kanpo talentu hori erakartzen da, kanpo talentu horri ere kultura hori ezartzen. Nik uste dut hori oso importantea dan zerbait dala. Munduan gutxitan gertatzen, leku gutxitan gertatzen delako hori, osea, hemengo enpresa herri ekimenetan oso sartua dago, eta Leirek esate zuen bidetik, seme-alabak ez baldin badute ere hartzen, enpresaren gerotza, kanpotik datozenak gutxienez kultura hori hartu dezatela, herrian errotuta egotearen kultura hori, eta gero beti mantendu kanporako joera hori, kanpoko, sarerik, onenei lotuz, ez? Eta nik uste dut erakundeetan aldetik, lankidetza publiko-pribatuan bereziki landu beharreko gaia hori dela. Eta hori lehenago Ekik aipatzen zuen, eta bereziki, enpresa txiki eta ertainen aldetik ere hori da bereziki, momentu honetan, guri, jaurlaritzari demandatzen zaiona, ez? Hemen badakigu, arrisku finantzieroan erortzen badakigu, baina arrisku finantzieroetatik haratago arrisku ez finantziero pila bat dago momentu honetan. Eta horrek sortzen ditu hainbat eta hainbat, arazo, ez da? Ze, claro, mundua erabat interdependientea da, eta erabat interdependientea dan neurrian, claro, enpresak, segun nora joan nahi duten, eta nora joan bakarrik ez, baizik eta joan nahi duten leku horretan, ze implantazio eduki nahi duten, bulego komertzial bat iriki, planta produktiboa zabaldu, claro, guzti hortan, hortarako behar dituzte laguntzak, eta hor, nik uste dut, alderdi geopolitiko, geoestrategikoarekin lotuta dauden arriskutan, enpresei bereziki lagundu behar zaiela. Bokazio industrial hori badaukagu, kanpora ertetzeko bokazio hori ere bai, eta nik uste dut, erakundeetatik, lankidetza publiko-pribatuan, orientatzen lagundu behar zaiela, nolabait esaten dan, enpresa diplomazia horretan, bere bidea egiten joan daitezen. Eta nik uste dut hori momentu honetan egiteko moduan bagaudela, ze gu bezalako realidadeak mundu zoro honetan bere lekuak errazago bilatzeko moduak ere badauzkate, eta hortan asmatu behar du. Aipatu duzu, ez, erakunde publikoek jokatu behar duten rola, ziurgabetasun egoera hauetan, agian ez dakit unibertsitatetik ere zer rol joka dezakeen. Bai, nik uste dut unibertsitateak, ez bakarrik unibertsitateak, nik esango nuke, Euskadi mailan, teknologia eta berrikuntza ekosistema bere osotasunean eta elkarlanean, eta baita ere nazioarteko, erakunde desberdinak, ez? Nik uste dut, hori, ez, zaila izan arren eta arriskuak definizioz arrisku izateko gertatzeko aukera bat izan behar dute, eta batzutan, sorpresa sartu ahal gaituzte, igual, zisne beltzak izan ez arren, bale? Baina nik uste dut unibertsitatei, akademiari eta zientziari tokatzen zaigula hori, ez? Aurreratzeko gaitasun hori ekosistemara pasatzea, ez? Nahi dut esan, gaur izan dugun eztabaidan, ez? Planteatu ditugunak, ez? Makro joerak ondo identifikatuta izatea. Makro joera horrin atzean dauden, indar eraldatzaileak zeintzuk diren jakitea. Hau esaten dut, adibidez, Ekonomiako Foro Mundialak badaukalako hau eginda, eta egiten du, nazioarteko unibertsitate eta zentro teknologiko askorekin. Osea, esaten dut, jartzen duzu geopolitika, eta esango dizu geopolitika interesatzen bazaizu, egon adi honetara, honetara, honetara eta honetara. Eta gero bigarren maila gainera egon adi honetara, honetara, honetara. Orduan, nik uste dut unibertsitateak, ikerketa zentroak egin behar dutenak dela hori, ez? Osea, antizipazioan ezagutza zientifikoaren bitartez ekosistemara luzatu informazio bat enpresentzako eta beste erakunde askorentzako garrantzitsua izan daitekena. Ez dakit enpresaren aldetik, zer rol edo, Ez, agian, guk, arrisku kapital bezala, egiten duguna da, testuinguru honetan, gure laguntz, gure finantziazioa, ez, eskaintzeaz gain, gure saiatzen gara baita ere balio erantsi bat eskaintzen, batez ere hiru ardatzetan, ez? Alde batetik, gu kapitalean sartzen garenean, enpresa baten kapitalean sartzen garenean, hazkuntza inorganikoa bultzatzen dugu, ez iruditzen zaigu, hazteko beste modu egoki bat, interesgarri bat izan daitekela, askotan, zailtasunagatik edo, ez, zerbait arrotza bezala ikusteagatik, ez dena, ez da begiratu ere egiten. Beste alde batetik, guk geuk ere daukagun gure esperientzian oinarrituta, arlo estrategikoan batez ere, balio erantsia eskaintzen saiatzen gera. Eta, noski, kapitala txertatzen dugu enpresetan, beraien balantzea sendoagoa izan dadin eta, hazkuntza prozesu horiek errazago eraman ditzaten. Azkeneko puntuari helduko diogu orain. Esaten zenuen ez, Eki bola magikoa hartzearena ez dela bat ere erresa izaten, baina bueno, saiatu gaitezen pixka bat behintzat, ze azkenen, bueno, zuen ikuspegitik, ba, euskal gizarteak ez, eta bere eragileek, aipatu dugu erakundeek, unibertsitateek, enpresek, ba, bueno, hurrengo 10 urteetan hartu beharreko norabide estrategikoa zein izan daitekeen, ez? Ba, halako egoerei aurre egiteko. Bale, nik uste dut berriro, ez, egituratzen apur bat ideiak, ez? Nik egingo nuke apur bat hori, ez? Osea, bueno, erresilientzia adimendua nahi dut esan, nola integratzen ditugu benetan, elkarrizketa honetan, komentatzen joan garen gaitasunak, nola sistematika baten sartu, eta nola aurreratzeko gaitasuna izan jakinda guztira ez garela aurreratuko, bale? Hori alde batetik. Gero nik uste dut hori, ez, apur bat Asierrek komentatu duen ikuspuntuarekin lotuta, ez, ekintzailetza eta bai enpresen jarrera, ez, eraldaketa berritzailea eta sistemikoa. Zer nahi dut esan honekin? Osea, tokiko gaitasunak sendotzea, osea, jakitea lehenengo, ez, diagnostiko onak izatea eta bagabiz egiten, eta gero ikusi, ez, nola, ba, lortu ahal dugun aipatutako gauza guztiak bere tokian kokatzen, elkarlanean, beste modu batera ezin delako egin, ez? Eta gero hori, ez, trantsizioetaz hitz egiten dugu, eta azkenengo bat, eta Asierrek ere komentatu du, gobernantzarekin zerikusia daukana, eta, nahi dut esan, osea, garrantzitsua da, ez? Batzutan, osea, harritzen gara, ez, nola heldu garan puntu honetara, nazioarte edo, mundu mailan, baina, claro, egon dira ja sakoneko korronteak atzetik, ez? Eta guk gure gizartean ditugun balioetan sinesten badugu eta mantendu nahi baditugu, horretan lan egin behar da, nahi dut esan, ez? Osea, gizartea, osea, demokraziaren balioak, trantsizio justoak, gizarte guztia barruan dagoela sentitzea, osea, nik uste dut, Euskadirentzako, eta nik uste dut, ba, egin dugula bide hori eta askotan izan garela erreferente, ez? Kasu hauetan, baina ez dugu bide hori galdu behar, ez? Osea, nazioarteko korronte hauek ikusi arte batzutan esaten dugu, bueno, eta zergatik ez gara urtetzen hemendik eta bakarrik lehian pentsatu. Ez, ez, nik uste dut alderantziz izan behar dela. Osea, hori kontutan izan behar da, baina demokraziak sustengatzeko trantsizio justuetan pentsatzea garrantzitsua da, gizarte egonkorrak behar ditugulako, Eta elkartasunean, ez, autonomiataz hitz egiten dugunan ere, autonomia ez izatea elementu bat egiten duguna bakarrik gugan pentsatzea, baizik eta inguruko herrialdetan ere pentsatzea. Ez? Osea, hor dago, ez, nazioarteko joko arau berriak sortzeko aukera. Hor ikusten dira 10 urtetako holako erronka handi handiak. Bueno, nik gehituko nuke agian, ba, talentua lantzea, ez? Azkenean hezkuntza sistema ziurrenik, pixka bat egokitu beharra dago gaur egungo beharretara. Lehen Asierrek esan duenaren ildotik, badirudi gazteek, ba, beste interes batzuk dituztela, STEM karreretako joera ere, ba, gutxitzen doa, eta, bueno, ba, hor ere lan handia egin beharra dago talentu hori, osea, etorkizunean hartu beharko diren erabaki zailen aurrean, ba, pertsona egokiak izan ditzagun gure artean. Bai, nik ere hortik ikusten dut, ez? Batetik, ba, aipatu dugu hirurok, hemen badaukagu herri hazkunde eredu bat, eta da herri hazkunde eredu, ba, sostengarri bat, eta hori egitea lortu dugu, eta herri eredu hazkunde sostengarri horretan danok daukagu parte hartzea, erakundeek, akademiak, enpresek, danon artean egin dugu hori, ez? Eta nik uste dut hori balorean jarri beharreko zerbait dela. Eta esaten dugunean, ba, bueno, ba, izan behar gerala, ba, o landu behar dugula, ba, lehiakortasun sostengarri bat, ba, justu hori da, ba, perspektibarekin, osea, hemengo enpresa ere ez da inoiz izan irabazi azkarreko enpresa, izan da, ba, errotutako enpresa bat eta aurrera begiratu duna eta poliki-poliki pausoak ematen joan dena. Eta horrek hazkunde eredu bat dakar bere atzetik, ez? Eta gobernantza eredu bat baita ere dakar bere atzetik osea, hemen baita ere aitzindariak izan gera, ba, kooperatibetan aitzindariak izan gera, ba, langileei ere enpresako etekinak ematen da abar. Orduan, nik uste dut eredu hori indartu behar dugula eta hor egin behar dugu lana eta ekintzailetasuna baita ere hortik bideratu behar dugu eta talentua ere, ba, hortara erakarri behar dugu, ez? Dudarik gabe. Eta gero, ba, bueno, ba, badaude, ba, mundu mailan, ba, oportunitate ezberdinak, hor badaude area handi batzuk hor egon behar gerenak. Osea, batetik, ba, lehenago komentatzen nuen, ba, datuen gestio guzti hori. Orduan, horri lotuta, ba, kuantum bat, ba, Donostira etortzea, ba, oso garrantzitsua da. Oraindik ez gera kapaz esateko horrek zer ekarriko digun. Baina egon da hor apostu bat, apostu publiko-pribatu bat, garbi ikusi duena, eremu horretan apostu bat egin behar dela. Oraindik oso kontziente izan gabe horrek zer ekarriko digun. Baina nik uste dut, aurreikuspen kapazitate hori edukitzea oso garrantzitsua dela. Ze gaur egungo munduan ziurgabetasunean jokatzeak hori izan nahi du, intuitiboak ere izan behar gera, eta arriskuak ere hor hartu behar ditugu. Eta orduan hori da adibide on bat. Beste adibide bat, energiari lotuta, energia berriztatzaileen aldeko apostua eta hortara enpresa jarri behar ditugu, eta mundu hortara lotutako enpresei lagundu behar zaie, baina bestetik baita ere, efizientzia energetikoari lotuta dauden bideak ere jorratu behar ditugu. Bakarrik ezingo gea berriztagarritatik bizi, beste energia tradizionalagoetatik ere bizi beharko gera. Baina horrek ez du esan nahi orain bezala jarraitu behar dugunik. Hor teknologia jarri behar da, bidean, eta hor, deskarbonizazio aukerak areagotu behar dira, eta energetikoki efizienteagoak izan behar gera horrek implikatzen duen guztiarekin. Eta hor baita ere badago beste lanitxo bat, garrantzitsua dena. Eta ni pixket horiek ikusten ahalegindu behar gera. Hemen, industriaren barruan, sektore nagusienetariko bat automozioa izan da. Horrek ze bilakaera eduki dezake aurrera begira, nun egon daitezke aukera berriak, eta gero, nazioartean ikusi, gure aliatu estrategikoak mundu mailan zein izan daitezken. Eta nik uste dut hortarako aukerak, diplomazia egoki bat bideratuz badauzkagula. Beraz, ni zentzu hortan, optimista naiz, beti ere, behar den bezala, lankidetzazko esparrua jorratzen baldin baditugu, guztion artean. Orain arte asmatu du, eta nik uste dut aurrera begira ere asmatzeko gai izango garela. Ikuspegi optimista behintzat. Bai, Horrekin hori geratu beti beharko behar da. gea, ez? Hori beti behar da. Hainbeste arrisku eta hainbeste ziurgabetasun behintzat mezu horrekin. Eskerrik asko hiruroi hona gerturatzeagatik, geratu gara, hainbat norabide estrategikoa, talentua erakartzea, datuen gestioa, kudeaketa, hainbat gauza egiteko badagoela. Eta zuei ere, eskerrik asko hona gerturatzeagatik, kontuan eduki hau bigarren jardunaldia izan dela, Etekinen hirugarren jardunaldia, solasaldia, datorren urriaren 22an izango da Bilbon, eta espero dugu ere han egotea. Eta bukatu aurretik jakin dezazuela ere bai, orain tartetxo bat izango zuela mokadutxo bat hartzeko, eta agian, hemen, luze eta zabal eztabaidatu dugunaren gainean, zertxobait gehiago ere esateko, así que mila esker guztioi eta ondo izan.